Bertutetsua izateko imperfecto izan bezala, derrigor. Perfekzionista izateak berez daramalako ja arau bat, eta araua imperfektoa dalako. Lehenengoz Madrila zoazenean ematen du bertigoa, lehenengoz Bartzelona zatozenean bertigoa eman dau, eta ziur lehenengoz Galizia goazenean bertigoa emango duela, baina oso ondo. Kanpoan gure beldurra da hizkuntzaren traba hori. Euskararekin gauza kurioso bat gertatzen da, segun ze kasutan asko romantizatzen da, edo beste kasu batzutan albo batera uzten da berez euskara delako. Guk gure musika egiten dugu, euskaraz egiten dugu, eta transmititu nahi duguna musikaren bidez transmititu nahi dugu, eta musikaz gozatuta, nik uste dut beste talde batzuk egitu dutena bezain beste gozatu dela gurea, euskaraz badan berea. Horietako kontzertuek tira bat izan dutela, eta funtzionatu dutela, eta nik uste dut gaurkoak funtzionatu izan duela nahiko ondo, jendeak ondo pasatu du, guk oso ondo pasatu dugu, super eskertuta gaude, eta hori, jendeak esango du ez, baina gure aldetik gutxienez, super pozik gaurko kontzertuarekin.